Kaixo! Gauzak egiteko moduei garrantzia ematen diet. Simbolismoa da soilik, baina importantea egiten zait. Ia 4 hilabete pasa dira aurreko etapatik. Zergatik hainbeste denbora? Taldean nahi nuen 7 bidaia amaitzea, persona zehatz batzuekin, eta horrek hainbat agenda koordinatzea, nakar berarekin, ministroen agenda giaia. Eta hemen gaude, gaur, 2023ko martxoaren 4an, Abodiko eski estazioan. Eta banoa, Fran, Fernando, Iñaki eta Peiorekin. Hori mendiaren gailurraren bila. Duela 4 hilabete ez bezala, elurrak estaltzen du Aboditik gorako guztia. Eta 3 kilometro extra egin behar ditugu, Itosaetako leporaino. Dakienak, mendiko eskiak erabilita egiten du aurrera. Ni raketekin noa, Fernandoren konpainiarekin. Laguna, Mariaren lehengusua eta mendiko gida. Nekez eduki dezaket konpainia hobea. Lehen aldia dut raketekin nabilela eta bitxia da sentsazioa. 3 kilometrora, Iturzaetako lepotik hori aldera hartu dugunean, bertan utzi ditugu raketa eta eskiak. Eta kranpoiak oinetan ditugula jarraitu dugu. Hauekin ere estreineko aldia. Eta bitxia da sentsazioa baita ere. Beti dago zer ikasia eta gaur hauek tokatzen ziren. Ez da dira inoiz amaitu ikasteko gogoa. Poliki egiten genuen aurrera, elurretan sakon oinak sartuz. Asteburuko musika horixe izan da. Urrutitik errespetua ematen zidan horiko aldapa tenteak. Tira, errespetua eta zerbait gehiago. Ezagutzen ez dugun horrek sorrarazten duen beldurtxoa. Egin ostean esan dezaket ez zela inbesterako. Egin ostean. Orain, konpainia honak dena errazten du. Azken urte hauetan argi geratu zait nire inguruan nahi ditudala gauza positiboak ematen dizkidaten personak. Pixka bat handiagoa egiten naute, nire ahultadeak gainditzen lagunduz eta bizitza atseginagoa eginez. Altxor bada konpainia ona, zaindu beharreko luxua. Eta horrela iritsi gara, hori tontorrera. Gure lehen 2000koa, Nafarroa garaia eta Zuberoa arteko muga. 7 bidaia honetan Zuberoako gailurrik garaiena. 6. tontorra, bakarra falta da. Igotako bide beretik jaitsi gara, gure oinatzak jarraituz. Jaisteari errespetu pixka bat gehiago nion igotzeari baino, beti berdin. Aitz bustian, lokatzetan edota elurretan kranpoiekin. Nor bere beldurrak, nor bere buruan ematen diren elkarrizketa mingarri horiek. Baina ia dena entrenatu daiteke. Barruan dauzkagun kate hau eta saskatu gaitezke eta alboan ditugun lagunak arma garrantzitsua dira horretarako. Ia 4 ordu behar izan ditugu, 7 kilometro eskas egiteko. Banekien elurretan askoz motelago ibiliko ginela. 7 kilometro 4 orduan? Motela naiz gero. Berez, 7 ibilbidea elur barik egiteko pentsatua nuen. Iturzaetara jaitsi ostean, mugako mendilerroan zehar jarraitu behar genuen. Otxogorri gaina eta Lakartxela aldera. Eta hortik Belaguako aterpetxara jaitsi. Baldintzak, ordua eta biharko etapa ikusita, Abodiko eski estaziora jaistea erabaki dugu. Egoerara moldatzen, egokitzen, jakin beharra dago. Hor dago biziraupena. Eta baita zoriontasuna ere. Gutxi grabatu dut nire burua 2 egun hauetan. Baina hori irribarrean neukana. Ez zitzaidan aurpegian kabitzen. Jo! Urrengo bideoan 7 bidaiaren amaiera. Besarkada haundi eta estu bat.